biziko itzulia osatuta, beste bi geldituko zaizkio. Bueno, hementxe atzetik datorzunak ere, 305 emakerekin hementxe Aimar Agirre Sarobe. Horrentxe pasatzen Patxi Urizar. Beheratzen da 24. zenbakiarekin. Bueno, Beñat Arribas horrentxe gaina biziko itzulia osatuta. Emakumezkoen mailan berriz, bat zenbakiarekin Izarro Rubio, hau ere lehenengo itzulia osatuta, bigarrenean sartuta dagoeneko. Esa mujer, la primera, Agurrago. Josu Telleria, hau ere oraintxe plaza paretik pasatzen. Etorreko bidea nortxe dugula Javier Nagoren aparra, eta kontutan izan beharreko denbora 32 minutu eta 54 segundutakoa dela. Azken itzulian sartuta bere. bat dagoeneko ordulariak markatzen duena, kronometroak markatzen duena. Javier Nagore, 30 minutu eta 36 segundu. Javier Nagore, eta
vuelta fácil. La segunda. Ya, gusto. Temperatura zen itzuleriekinen. Berrogeita hamaika, zerrekekin urrentxe, David, esan, hau ere. Vale. Eta hementxe da, herritarren artean. Arribas. Zuideria, hau ere, hartzen duko da. La carrera ha sido muy bonita, buena, buenas chavales y agradecer a todo el mundo, a los niños y lasterketan 600 parte hartzaile inguru izan ditugula eta guztiak Sánchez hau ere helmuga puntuan dagoeneko hau ere sartu zaigu. Derechos de imagen cerciado, Iñaki Beitia, esan bezala lehenazko postuan, bigarren posturako Fermin Astargota eta Martin de Álava, hirugarren postuan. Lehendabizikoari dagokion saria,
Larrañaga multioptikak eskaintzen duena. Hemen dugu Izaro Rubio. Honek egin dago denbora 39 minutu eta 13 segundu. Bigarren postuan Elena Retxilla izan dugu. Eta hirugarren postuan Ainhoa Lepona aipatu Izaro Rubio Giaz egindako denbora dela orain arteko errekorra 38 minutu eta 53 segundurekin. Eta lehendabizikoarentzat sariak Iparragirre Eraikuntzak eskainitako txapela, kopa eta etiketa beltza duen gazta berezia. Esan bezala hortxea dagoeneko txapela jantzita, kopa ere berarentzat eta gazta, Idiazabalgo gazta. Eta Goierriko hitzarekin hasi garanez, Goierriko hitza osatzeko mutilen mailan, gizonezkoen mailan, lehendabiziko Goierritarra Aitor Etxebeste Beasaindarra. Kamiseta eta motxila, eta kaso honetan Zezilioenea jatetxean izango ditu bi bazkari edo bi afari. Lehendabizikoari dagokion saria beraz, Izparrek eskainitako trofeoa eta Ugalde edari banatzaileak emandako txapan botila Naroaren eskutan dagoeneko eta bigarrenari dagokion saria berriz Klik estankoak eskaintzen duen trofeoa. Javier Nagore Zizur nagusitik iritsi zaigula Aitor Etxeberria Iruñatik eta David Martin aurrez ere lasterketa hau behin maioetan irabaztea zer den dakiena Lasartetik eta Javier Nagorerentzat Anpok eskainitako txapela, kopa eta Idiazabal gazta berezia etiketa beltzarekin. Bigarrena berriz Aitor Etxeberria izan dugu eta honentzat jasok eskainitako trofeoa eta Artzai Gazta elkarteak emandako etiketa berdedun gazta berezia. Hirugarren berriz Lasartetik etorri zegoen David Martin eta honentzat Iturrioz eraikuntzak eskainitako trofeoa eta nola ez honentzat ere Idiazabal jatorrizko izenaren kontseilu erregulatzaileak emandako gazta. Hau etxek beraz 36. eta 2016. urte honetan gizonezko helduen mailan lehen hirurak